Kaixo Joseba, hemen Eibarretik Nelson eta Unai, Baratze Gourmet jatetxean, eta nahi bauzu barruda sartu, eta gure proiektua erakutsiko dizugu. Baratze Gourmet oin dela 3 urte hasitako proiektua da. Alde batetik taberna bezala, beste batetik jatetxe bezala, eta beste alde batetik deko vitrina bat, non guk eindako janaria, etxera biali edo etxera eraman aldana. Gure besteasuna beste batzuen artean nik uste dut izango dela alde batetik emoten dugun produktua, bertako produktua dela, fratel apur bat ezberdinak egiten ditugula, gure artean be famili txikitxoa gala, eta musika polite pinten dugu, terraza hon badeko, ardoak ezberdina dia, eta ero kartan daun guztia jentiak etxera eraman al izatea, apur bat ezberdin egiten digu. Gaurko rezeta izango da arroza, usakume bularrarekin eta arraultza temperatura basuan. Eta horretako erabili behar duguna da, kipula alde batetik, baratxuria, arroza, usakumea, baina gizatua, usakume bularra, mausitxa gazta, elgoi barkoa, arraultza temperatura basuan inda, eta ero germinatu batzuk. Olio apur bat, eta jazta. Arroza iteko behar duguna da baratxuria eta kipula potxetan, olioakin. Kipula eta baratxuria potxaten den bitartean, usakumea desmegatu ingo dugu. Gero erabiltzeko. Gure platerizarra izen alko zan, saieskia temperatura bajo nein da. Lakatu egiten dugu, lakatu bat egiten dugu, eta gabe osoan labean sartu, eta ero patata batzuekin ipinten dugu, siratxa saltza batekin. Haragia barrua botako dugu, ja kipula eta potxatu ostean, arroza botako dugu, rehogatu apurtxo bat, dana naztu. Urrengo osagaia izango zan salda. Hemen utxiko dugu 16 minutu, gutxi gora bera. Honi falta jako pare bat minutu. Ikusten da arroza zelan zabaltzen ari dan, usakumean bularra plantxan ipini, gatz piperapur batekin, eta bularra utxiko dugu azala kurruskatu arte, pare bat minutu gutxi gora bera. Arroza amaituta dagoenean, mausitxa gazta gainetik bota, baina falta jakuna da bakarrik enplatatzea. Hemen azpian arroza jongu zan, hortxe zulotxo batein, arroltza ipinteko, hau egiten duguna da, temperatura basuan, 73 graduta da, 78 minutu vaporean. Arroltza maituta dagoenean, hartuko dugu, fratel herrian ipini, eta falta jakuna da, bularra, gorri, pare bat germinatu ipini, olioa gainetik bota, eta maituta fratela. Bueno, Joseba, espero dut fratela gustatu izana, nahi desunerako hemen gaude, Eibarren Baratze Gourmet jatetxean. Mila esker, Agur!